Bai, bai. Bueno, egunon guztioi, edo eguardion ja. Behin lehenengo mai ingurua bukatuta, bigarren mai inguruari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurean daukagu Arkaitz Fuiaondo, EHUko irakaslea, eskerrik asko, zuri ere Arkaitz. Eta bueno, lehen Xabik eta beste kidek aipatu duten bezala, gauza jakina da euskal jendartea inoiz baino pluralagoa dela, eta gaur egungo Euskal Herria ezin dela ulertu honek horrek sortu duen anistasuna kontuan izan gabe. Beraz, gure ustez elkarbizitza da gakoa, eta horregatik gure herrian egon badagoen anistasuna kudeatzea da herri gisa eta baita mugimendu gisa ere daukagun erronka nagusienetariko bat. Beraz, guztiak kontutan hartuta, helburua izango da kulturartekotasunaren inguruan Euskal Herritik egiten dugun irakurketan sakondu eta gogoeta hau denon artean aberastea. Horretarako bai, Arkaitzeko 30-40 minutuko hitzartze bat egingo du, eta ondoren bai, lehen aipatu den bezala lantaldetan egingo dugu ariketa, horretarako 25 minutu hartuko ditugu, eta ondoren plenariorako beste 25 bat. Orduan bai, hasi baino lehen, gogoratu lantalde bakoitzean bozeramaileak izendatzea, garrantzitsua. Gero plenarioan, bueno, joango gara gu esaten gutxi gora bera zemairek hartu hitza eta gero ja plenarioa irekiko dugu. Beraz, bueno, gehiago luzatu gabe Arkaitz, zurea da hitza. Vale, bueno, eskerrik asko gonbidapenagatik eta eskerrik asko bertaratu zareten guztioi. Bueno, aurreko maingurua zen, baina bakarrik nago. Zago ez maingurua pizkata raroa, baina bueno. Aurreko maingur, benetazko mainguruaren ostean, ba bueno, orain ustute nahiko altu geltu dela nivela, eztabaida potoloak eman direla. Joan garela pizkatxo bat zoro mundu oso abstraktora, baina gero pizkatxoa jitsi garela, eta bueno, ni saiatuko naiz ikuspegi soziologikoago bat ematen, saiatuko naiz zain teorikoa izaten, saiatuko naiz poliki hitz egiten itzulpen zerbitzua ere bai, hobeto bai, itzultzailari laguntzeko, eta saiatuko naiz, bueno, hor bolo-bolo, azken bi urte hauetan gabiltzanez kulturartekotasun eredu propioa, kulturartekotasun eredu propio horren inguruan hitz egiten, baina hori definitu egin behar da. Bai, hori definitu egin behar da. Orduan, nire itxartu nien helburu nagusia da lehenik eta bain zerraitik behar dugu elkarbizitza kudeatzeko eredu bat. Hori zer da? Zerraitik beharrezkoa da, bai? Horrek zer suposatzen duen? Anistasunak zer suposatzen dion gizarte bati eta zer suposatzen dion Euskal Herriari, bai? Eta gero kulturartekotasun eredu propio horretan ba ideia batzuk plazaratuko ditut, bai? Orduan ez dute ekartzen proposamen itxi bat, ez dute ekartzen horrelako bueno, hau horrela izan beharko luke, baizik eta bueno, zalantza batzuk, ideia batzuk, eztabaidarako gako batzuk. Eta bai saiatuko naiz ikuspuntu propio hori eraikitzen hemen gauden foro honetan oinarrituta, bai? Hemen ez gaude udaletxe batean. Hemen gaude mugimendu politiko batean. Beraz, elkarbizitza eredu bat behar dugu gure mugimendu politikoarentzat. Bai, eta hori zehaztea garrantzitsua da, zetik ez gabiltza ez gaude udal batean, bozelan auzo batetako elkarbizitza planifikatzea zer egin beharko genuke, hitz egiten ari gara mugimendu politiko batez, hitz egiten ari gara proiektu politiko batez, proiektu politiko horrek helburu politiko zehatz batzuk ditu, eta horren baitan, pues errealitate ezberdinekin egiten dugun bezala, autu politiko batzuk egin baritugu, eta horietarikoa da zelan kudeatzen dugu, eta zelan ekiten diogu, gure proiektu politikoaren baitan, anistasun honek, bai, migrazio prozesuak sortu duten anistasun honek, behar duen kudeaketan. Bai, hori da pizkatxoan nire helburua. Bueno,
Asko errepikatu da, bai? Eta guztiok dakigu. Eta evidentea da, migrazio prozesuek anistasuna sortzen dutela. Hori evidentzia bat da, bai? Baina anistasun honek, askotan erreperatzen diogu anistasunari, migrazioek sortutako anistasunari, ikuspuntu jatorriari begiratzen diogu, hizkuntzari jatorri begiratzen diogu, baina anistasuna multidimentsionala da, bai, multidimentsionala da, eta gure gizartean modu desberdinetan eraldatu egiten du. Baina badago gako bat, eta da, anistasunak eta migrazioak eraldaketa prozesuak sortzen dituzte. Gustatu ala ez gustatu, nahi ala nahi ez izan, migrazio prozesu bat heltzen denean herrialde zehatz batera, gizarte hori eraldatu egiten da. Eta gizarte hori jada ez da izango migrazio horretik izan zena. Eta hori da gizateriaren, bai, gizateriaren eta herrien, bai, herrien historiaren parte bada. Parte definitorio bat eta parte konstitugile bat. Eta migrazio horrek, gure kasuen Euskal Herria eraldatu du, baina migrazio horrek eraldatzen ditu jatorrian etortzen diren migratzaileen herriak ere bai. Bai? Hemen badago ikuspuntu transnazional bat baita ere, eta asko itxein dugu dekolonitateari buruz, gora eta beraz, baina askotan ikuspuntu hori ez galtzea oso garrantzitsua da. Anistasunak dituen dimentsioa ditugu, pues bueno, hizkuntza gehiago hitz egiten dira, gure gizartean, kultura desberdinak ditugu, jatorri desberdinak ditugu, erlijio desberdinak ditugu, janzkera desberdinak ditugu, azalaren kolore desberdinak ditugu, bai? Egoera administratibo desberdinak ditugu, bai? Eta horrek sortzen duena da kompleksutasun bat. Anistasuna kompleksotasuna esan nahi du. Gizarte homogeneo batetatik gizarte konplexu batera igarotzen garenean, eta badago kontzeptu bat aurreko mailan atera egin dena, zer sortzen ditu? Gatazka eta tentsioak sortzen ditu. Eta gatazka eta tentsio horiek kudeatu egin behar dira. Kudeatu egin behar dira kohesioan eta inklusioan sinisten dugun gizarte justu bat eraiki nahi baldin badugu. Bai? Hau da, gatazkak eta tentsioak modu ezberdinetan kudeatu daitezke. Bat izan daiteke modu asimilazionismoa nahi baldin baduzu, esaten ez, hau gu bertakoa gara, etorri behar duzu, akulturazio prozesu bat pasatu behar duzu, zure hizkuntza alde batera utzi egin behar duzu, eta hemeko hartu egin behar duzu, gure balorea, gure erlijio, tal cual. Gu horreta zerbait daki, Euskal Herriak horreta zerbait badaki. Gure hizkuntza jasartu izan da historian zehar, gure kultura zapaldua izan da historian zehar, eta bar, bai? Eta hor daukagu, pues bueno, eredu ezberdinak izan ditzazkegu. Edo, sinistu dezakegu, justizia sozialean, sinistu dezakegu, kohesio sozialean, eta sinistu dezakegu, eraldaketa sozialean ikuspuntu, bueno, gurea dena, sozialista eta feminista batetatik. Eta nistut, ikuspuntu horretatik eraiki behar dugula gure elkarbizitza, eredua, bai, zelan kudeatuko dugun konplexutasun horrek. Horrek behartzen gaitu diskriminazioa kontutan izatera, horrek behartzen gaitu migrazio prozesu batek, pertsona migratzaile batek bere migrazio prozesuan bizi dituen fase eta egora desberdinak kontutan izatera gure ekintza politikoa martxan jartzen dugunean, gure jardun politikoa martxan jartzen dugunean, bai? Horrek behartzen gaitu, moduren batean edo bestean, dimentsio desberdin hauek kontutan izatea. Bai, gure proposamen politikoak egiten ditugunean, bai, gure estrategia politikoak diseinatzen ditugunean, eta baita ere, gu zelan antolatzen garen gure antolamendu barruan, gure alderdiaren barruan, gure mugimenduaren barruan, ze denborak ditugu, zelan egiten ditugun gauzak, eta bar. Beraz, anistasuna, konplexutasuna. Zelan kudeatzen dugu konplexutasun hori? Bueno, anistasun honetara joaten garenean zeri buruz hitz egiten ari? Zer kudeatu behar dugu? Pues kudeatu behar ditugu eskubideak. Kudeatu behar dugu berdintasuna. Bai? Berdintasuna kudeatu behar dugu. Kudeatu behar dugu justizia soziala. Zelan eraikitzen dugu justizia sozial hori, eta kudeatu behar dugu baita ere empatia eta errespetua. Bai?
Gauza horiek dira kontutan izan beharko ditugun dimentsio ezberdinak. Eredu ezberdinak daude egiteko, bata esan duan asimilazionista, bai? Beste gare batzuetan, agian bogan edo pisu gehiago izan duen multikulturalismoa, bai, Europan zehar, eta horren bai, oso eurozentrista jarriko naiz, momentu honetan, bai, bai, bueno, multikulturalismo izan da, markaetan zehar, bogan egon den eredua, eta lurralde askotan, funtzionatu egin duena, baina gero ikusi egin dena, ba, bueno, gauza da, koexistentzia eta eta diferentziak errespetatzea, eta diferentzia horiek aitortzea, eta eskubideak ematea, baina gero gizarte segregatu batzuk sortu dira, eta hor desberdintasun sozialekin erlazionatutako dinamika eta esklusioak sortu egin dira. Eta gero baukagu beste eredu bat, dena kulturartekotasuna. Bai? Gero azaldu zentratu ingo naiz horretan, orduan orain duzut gehiago bat azalduko. Kontua da, jakin behar dugula, eredu hauek kontutan hartzen ditugunean, berdin zait asimilazionismoa, multikulturalismoa edo kulturartekotasuna, gizarte eta herrialde jakin batean ematen direla. Eta herrialde eta gizarte eta nazio jakin batek dituen ezaugarri propioak ulertu egin behar dira, bai, jakiteko, moduren batean edo bestean, eredu horiek balio duten, ala ez duten balio. Estatu batuak, errealitate zehatz bat daukat, estatu batuetan oso asimilazionistak dira. Frantzia, jakobino eta oso asimilazionista da. Estatu handiak dira, nazio baten ideia eraikitzen dute, nazio bat direla hori ja beste eztabaida bat izango litzateke, zer den nazioa, baina nazio bat, estatu bat, hizkuntza hegemoniko bat, eta beraien kultura, hizkuntza, bizimodua, lehen imperialismo, kolonitate, kultural guzti hori, erreproduzitzeko bitarteko pilo bat dituzte, hegemonikoak direlako. Beraien komunikabideak, zeitz egiten da, nola antolatzen denen adibidez, eliteak, unibertsitatea, zer irakasten den, zer ez den irakasten. Ez dago zalantzarik, zein da Frantziako ereserkia? Ez daukagu zalantzarik, ez da? Zein da Frantziako bandera? Ez daukagu zalantzarik, ez da? Zein da Frantziaren lurraldea? Ez daukagu zalantzarik, ez da? Bale, eraman dezagun hori Euskal Herri da. Zazpi lurraldeak. Zein da gure ereserkia? Zein da gure bandera? Zein da gure lurraldea, eta hemen pasatuko genuke ez dakizen bat ordu eztabaidatzen. Claro, gu hau gara. Gu oso komplexuak gara. Zergatik, gure nazio, auziak, gatazkak eta korapilo asko dituelako, urteetan zehar baita ere, ba bueno, asimilazio politiko gatazka batean non garelako. Zatitu ingintuzten, Nafarroaen, historian zehar, gure hizkuntzarekin gertatu da gertatu izan dena, eta hori dugu gudaukagun errealitatea. Beraz, errealitate horretatik abiatuta eraiki egin behar dugu, bai, eraiki egin behar dugu elkarbizitza eredu bat. Gu ez gara Alemania, gu ez gara Frantzia, gu ez gara Espainia ere bai, ez dute zalantzan jartzen zein den espainolek, ez dute zalantzan jartzen zein den Espainiaren lurraldea, zein den bere bandera, zein den bere hizkuntza. Gure kasuan, errealitatea konplexuagoak dira. Orduan, nora etortzen dira migratzaileak, ba, hori kontutan izan behar dugu. Ze eredu eraikiko dugu, kontutan hartu behar dugu, nondik abiatzen garen. Baina nazio auzia zaratago, ba, daukagu beste testu inguru bat, eta ahaztu behar duguna. Arrakala sozialak, desoreka sozioekonomikoa, klase egitura. Bai, hori kontutan izan behar dugu ere bai, gure gizartea desoreka askoz definitutako gizarte batean gaude. Asko eztabaidatu egin da lehen ez, Iberdrola, Elkano, gure herrialdeak eliteak ditu. Eliteak ditu, noski. Ni identifikatua sentitzen naiz Euskal Herriarekin, baina Iberdrola, pues bueno, baina ezken nire herrialdeak eliteak ditu. Ni ez naiz nire elitekin identifikatuta sentitzen. Zati, ni bi borroka ditut, bi ardaz ditut, nazioa eta klase borroka. Baina eliteak, bere historian zehar, jauntxoak genituen ez da? Eta elitek zelako, elitei gustatzen zaie, Euskal Herria metropoli bat izatea, zetik azkenean Espainia sistema ekonomikotik elikatu egiten dira. Orduan, ardatz horiek ez ditugu
ez ditugu ahaztu egin behar, bale? Eta horrek desoreka batzuk sortu egiten ditu, bai? Desoreka batzuk, eta desoreka horiek gainera, ba, garaietan zehar, belaunaldietan zehar, aldatzen doaz. Zein zen klase langileria klasea 70. hamarkadan, 80. hamarkadan, 60. hamarkadan? Pues osatua dago gehien bat Euskal Herrian, Espainiatik etorritako langile migratzaileen bitartez, horrela sortu zuelako industrializazio prozesuak hein handi batean. Desoreka batzuk daude, arrakala batzu ditugu, feminismoaren auzian ustut oso ondo gertatu dena, eta bat batean gertatu zaiguna izan da, egoera testu inguru migrazio hauek, bat batean konturatu garela txuriak garela. Konturatu gara txuriak garela. Bai, orain dela 20 urte, 25 urte, 30 urte, ez ginekien txuriak ginelik. Ez ginen kontziente horrek sortzen zituen, ez? Oran, desoreka arrakala hoiek, garatzen doaz, aldatzen doaz, bai? Eta honekin esan nahi duana da, migrazio hauek etortzen direla anistasuna sortzen dute gure gizartean, baina ezke gure gizartea ja anitza zen. Hizkuntzaren auzia, eredu linguistikoen auzia, orain oso bogan daukaguna, ez da oraingo kontu bat. Ez da oraingo kontu bat. Hizkuntza ereduen auzia, euskaren auzia joan gaitezen 80. hamarkadara. Joan gaitezen 80. hamarkadara ikastolekin gertatu zen mugimendu momentuan publifikazioarekin eman ziren eztabaidetan. Hori, eztabaida horiek ere anistasunarekin erlazionatutako eztabaidak dira eta eztabaida horiek datoz hein handi batean, bai? Beste aurreko belaunaldietan eman ziren migrazio prozesuek eta genukan testu inguru soziopolitikoak sortzen zituen gatazken kudeaketan. Orduan, migrazioak etorri dira anistu egin dute euskal gizartean, baina euskal gizartea anitza zen aurretik. Kontua da orain anistasun berri batean berri baten aurrean gaudela. Eta kontutan izan behar dugu ere bai dinamikoa dela. Hau aldatzen doa. Eta zeratik esaten dut hau aldatzen doala? Ideia bat garatu egin dugu txosten honetan, eta esaten dugu Euskal Herria harrera herria izan behar duela, bai, harrera herria izan behar du. Baina Euskal Herrian badaramate 2000. urtetik etorritako etorkina ja kakotzen artean, bai, hemen 25 urte bizitzen daramaten pertsonak. Etorkinak izaten jarraitzen dute? Beren bizitza proiektuak hemen eraiki egin dituzte, bakerrik etorri izan baziren segurazki horietariko asko bikoteak dituzte, horietariko asko seme alabak dituzte, eskoletara eraman dituzte, batzuka ereduan matrikulatu zituzten, eta horietariko asko de ereduan matrikulatu egin dituzte, horietariko asko ja unibertsitatera heltzen ari dira, bai, Euskal Herriko Unibertsitatean ikusten ari gara zelan ja hori guztialdu egin den ja da unibertsitatea. Orduan, gu daukagu, alde batetik, kolektibo honen, horrela etxegateagatik, populazio honen zati oso handi bat, jada, bere bizitza proiektu hemen errotu, eraiki eta parte hartzen du. Eta gero daukagu beste sektore bat, etortzen jarraitzen duela migrazio fluxua gorantz jarraitzen dutelako. Bai? Hondurasetik etortzen diren emakumeak, Nikaraguatik etortzen diren emakumeak, Magrebetik, Kolombiatik etortzen diren pertsonak, eta bar, eta bar, eta bar, eta bar. Orduan, claro, anistasuna begiratzen dugunean, ezin dugu pentsatu jatorri atzerritarreko pertsona guztiak egoera berdinean daudenik. Desberdintasun handiak daudelako eta realitate handiak daudelako. Eta ezin dugu horrelako paternalismo batekin jokatu. Bai, hor bai ditugu elementu batzu. Bale, zelan kudeatzen dugu errealitatea? Ba, bueno, gu eztabaida desberdinak izan ditugu. Eta autu bat plantatzen da, eta da, kulturartekotasuna. Bai? Kulturartekotasunak esan nahi duela, kulturartekotasuna da gizarte baten anistasuna kudeatzeko gizarte eredu bat. Eta gizarte eredu bat den heinean, dimentsio desberdinak erabili, ez, ikutu egiten ditu. Eta kontutan izan behar du gauza bat. Elkarbizitza eredu batek
Elkarbizitza eredu bat ez doa zuzenduta etorkin bati zuzelan integratu behar zaren esateko. Ez. Elkarbizitza eredu batek gizarte oso bat interpelatu egiten du. Interpelatu egiten ditu hemen bizi direnak, naiz eta hemen jaio, naiz eta hemen 30 urte eraman bizitzen, eta interpelatzen ditu migrazio prozesua egin berri duten pertsona ezberdinak. Zerratik, azkenan guztiok anistasun honetan bizi beharko dugulako. Askotan fokoa jarri egiten da etorkinetan. Ez? Oso ikuspuntu asimilazionista bat daukagulako gure gizartean gaur egun, bai? Ez, beraiek egin behar dute, fokoa. Ez, anistasuna komunitate batean sinisten baldin badugu eta herriko esionatu batean sinisten baldin badugu guztiok gari interpelatua. Bai, orain dela 30 urte etorri dizena, bai, hemen jaio egin dena, bai, orain dela 9 labete urte bat etorri egin dena. Kultura hartaketasunaren eredua oinarri badauka, eta da, helburua da, kulturanistasuna errespetatzea, bai, eta testu inguru zehatz batean dauden kulturen arteko bizikidetza sustatzea du helburu. Koexistentzia zaratago doa. Kultura hartekatasuna ez da koexistentzia. Koexistentzia errezena da askotan. Zu hor zaude, ni hemenago, eskubide guztiak dituzu, ni nireak, tal, guztiak gara bat, baina zu hor eta ni hemen. Lehen komentatu izan den bezala, pues, hori askotan gertatzen da pues, espazio publikoan, ez? Segun ze plazatara zoazen hori ikusten dugu jatorri zatz batzutako pertsonak, eta beste batzuetan beste batzuk. Baina klase ikuspuntu batetik ere ikusten ditugu. Ni Leioatik nator. Aretara baldin banoan, eguriko plaza batzuetan, klase zehat batzuetako pertsonak ikusten ditugu, eta Erromon, pues adibidez, beste klase sozial zehatz batzuetako pertsonak ikusten ditugu. Gau da, koexistentzia baita ere, termino desberdinetan ulertu egin dezakegu, ez bakarri jatorria. Zerratik, azkenean gizartea segregatua dagoelako. Klase sozialetan banatutako gizarte batean gaudelako eta klase sozial horiek erreproduzitu eta erlazionatu egiten dituzte. Orduan, zertan oinarritzen da? Kulturartekotasuna oinarritzen da interakzio positiboan. Eta oinarritzen da elkar aberastearen kontzeptuan. Eta hau netzako kontzeptu oso interesgarri eta oinarrizko bat da. Hau da, gu kontutan izan behar dugu, ja da, 21. mendeko euskal gizartea eta euskal herria, euskal nazio eta inkluso euskal identitatea eta nortasuna ez da orain dela 30 urtetakoa. Eta hemendik 10 urtetara desberdina izango da. Zergaitik, gure jendartean ematen ari den eraldaketa oso handia delako. Kontutan izan behar dugu, EAEko datu bat hartzen baldin badugu, EAEn, gaur egun, 35 eta 40 urte arteko pertsonen artean, jatorri atzerritarra dauka populazioaren 30%. 30%. Atzerritarra, ez estatutik, ez Andaluziatik ez, atzerrita, 30%. Oso hartzen baldin badugu kontutan, 12,4. Baina dintarteak begiratzen baldin baditugu, asko zandiagoa. Joango bagina ikustera zer gertatzen den 20 urtetik beherakoetan, begiratzen baldin badugu alde batetik, jatorri atzerritarreko gazte eta gaztetxoak, portzentaia altuagoa da, altua da, 20% inguru. Baina begiratzen baldin badugu hemen jaio diren gazteak, gurasoak atzerritarrak dituztenak, bai? Bigarren belaunaldi hori deitzen direnak, pues portzentaietara joan gaitezke 20%, 20%, 15%. Hau da daukaguna. Eta hemendik urte eta gainera migrazio fluxua gorantz doa. 2024ean ematen ari da errekorra. Errekor bat migrazioetan errekor bat. Eta fluxu hoiek etortzen jarraituko dute. Beraz, elkara beraztea eta anistasun hau barneratzea eta anistasun hau kontutan izatea eta anistasun honekin lan egitea eta erabat beharrezkoa da gure proiektu politikoa etorkizuna izango baldin badu. Zergaitik, aldaketa oso potente bat ematen ari delako. Eta beste arrazoi batengatik ere bai, gu txikiak garelako. Euskal Herria txikia da. 3,2 milioi pertsona gara,
oso gutxi gara, Madril hiria baino gutxiago. Bai? Lurralde txiki badaukagu, eta hizkuntza gutxitu badaukagu, eta kultura gutxitu. Eta da gure, gure testu ingurua, baina horrek egin... Horrek baita ere beste indar bat ematen dizu. Eta ematen dizun beste indar bat da gu historia badaukagula eta berrikuntzarako, berrikuntza politikorako gaitasuna daukagula. Eta hori oso argi gelditu zen, lehen hemen komentatu egin den bezala, aurreko markaetan, bai, pues, norde euskalduna etnizismoan edo jatorrian zentratuta zagoen nazionalismo batetatik, joan ginenean Euskal Herrian bizi eta lan. Berrikuntza politiko horrek ahalbidetu zuen Euskal Herria lanera etorri zen migratzaile hoietariko asko erakartzea, bai, edo ekartzea, inklusio prozesuak sortzea, gatazkatsuak, eh? Hemen ez da zer idealizatu egin behar, eh? Hemen ez da zer idealizatu egin behar. Baina inkorporatzea gure mugimendura eta ezkerra bertsala gaur egun ezagutzen baldin badugu, hori kontutan izan beharko dugu. Bueno, zeintzuk dira kulturartekotasunaren oinarriak? Berdintasuna, diferentziarako eskubidea, diferentziarako eskubidea, interakzio positiboa eta diskriminazio eza. Alere, jartzen baldin bauzue kultura, bilaketa bat egiten baldin bauzue kultura arteko eta zunitza, Googleen, topatuko duzue instituzio guztien txostenetan, udaletxe guztietako gu interkulturala gara, kulturartekotasuna oinarritzen gara, talta da. Kulturartekotasuna modan dago. Bai, orduan, kulturartekotasunari bai kritika bat egin bar diogu. Kritika bat egin bar diogu. Eta gu oinarrian hartu bar duguna eta lotuko dut aurreko mailinguruko eztabaidarekin, bale? Gu ezin gara esan duan bezala hemen helburua da interakzio positibo baten bitartez, bai, kultura eta jatorriz berdinetako pertsonen interakzio baten positibo baten bitartez, elkarra beraztu egin bar gara. Eta orduan esfortzua bidirekzionala i tridimensionala edo dana delako izan bar du, bai? Kontua da oso hori oso polita da. Oso polita da. Inkluso izan dezakegu horrelako ez ben, venga, torri zuek euskarara ingo dugu un arrozes del mundo, egingo du hau ez daki zer, kultura guztia, tal, tal, tal. Barkatu baina ez. Indar harremanak daude eta desoreka harremanak daude gure gizartean. Beraz, interakzio positibo hori gure privilegiotik eta indar harreman horretatik begiratu egin behar dugu. Ezin dugu pentsatu kulturartekotasuna ematen denik, bai? Berdintasun egoera batean, zitik ez da berdintasun egoera batean ematen. Razializatu eta diskriminazioa jasen dezakeen pertsona baten egoera eta nire egoera desberdina da. Ona papelik ez daukan edo egoera administratibo irregular dagoen pertsona bat eta nire egoera desberdina da. Horrek esan nahi du ezin dugula izan hartu eman positibo bat? Ez. Baina hori, desberdintasun hori kontutan izan behar dugu. Eta kontutan izan behar dugu, zergaitik? Bueltatzen naiz aurreko ideiara, gu ez garelako udaletxe batean egiten dugun plan bat, gu mugimendu politiko bagara, ideologia bat daukagulako, eta eraldaketa soziala eta politikoa delako gure mugimendu politikoaren helburua. Eta indar harreman hoiek kontutan eta desoreka hoiek kontutan izan behar ditugu. Orduan, eraikin behar dugu, niretzako ezkerra bertzaleak egin behar duen autua izan beharko litzateke kulturartekotasun ikuspuntu kritiko batetatik. Bai? Derosoreka eta simetria hoiek kontutan izango dituenak. Eta lehen atera dira, eztabaidan atera dira dimentsio desberdinak. Bale, eta zerraitik kulturartekotasun eta ez beste eredu bat? Ba, bueno, ni uste dute Xabierrek esan du hasieran, ez? Gure autoideologiko eta estrategikoetan badagolako elementu oso garrantzitsu bat, eta dagu Euskal Herriko proiektua eraiki nahi dugulako, elkarrekin bizi nahi dugulako eta elkarrekin eraiki nahi dugulako. Elkarrekin egin nahi baldin badugu, gure gizartean dauden jendarte osoarekin egin nahi baldin badugu interakzio batean eman behar da. Ez da koexisten, gu ez diogu pertsona bati eskubideak eman behar eta hor utzi behar. Eta bueno, zu garatu zure bizitza eta nire bizitza. Zerbait berria sortu egin beharko dugu. Baina, noski,
zein da gure testu ingurua? Gure testu ingurua da herri txiki bat garela, hizkuntza gutxitu bat daukagula, kultura gutxitu bat daukagula, eta gure nazio identitatea eta hor sartzen diren elementu guztiekin, gure komunikazioa ez daukagu estatu egiturarik, gurea dena, bai, Euskal Herria dena, dena delakoa, bai, dena delakoa, ez naiz eztabaida horretan sartuko, hori erreproduzitzeko estatu bat ez daukagu. Ez daukagu hezkuntza sistema propio bat, ez daukagu komunikabide sistema propio bat, ez ditugu gauza, estatu batek dituen gauza guztia da. Eta gainera, barne eztabaida politiko asko ditugu, esan dudana, ez? Zein da gure erreserkia, tontakeria dirute, baina ez dira inolako tontakeria. Jakitea zein da herrialde baten lurraldea, zein den bere erreserkia, zein den bere hizkuntza eta zein tal, gauza horiek oinarri jartzen dituzuna, hortik gauzak erikitzea erresa da. Bai? Eta hemen, gu pairatzen dugulako asimilazio prozesu bat. Pairatzen ari gara, Euskal Nazioa eta Euskal Nortasuna identitatea pairatzen du asimilazio prozesu bat Espainiatik eta Frantziatik datozenak. Eta ikusten ari gara egunero adibidez euskaren asuntuarekin. Ez? Ikusten ari gara, pues, euskaren kontrako oldarraldia, ikusten ari gara Nafarro Iruñako jaietan, San Ferminetan, Nafarroko musika taldea jartzen direne esaten dela hau dela, ez? Zelanda talde guzti horiek direla euskaldunak eta gaztetxe bat dirude. Hori tontakeria dirude, baina ez dira tontakeria. Hori da gerra kultural bat da. Hau da, euskalduntasuna bigarren maila batean mantendu behar delako, espainiatasuna lehenengo mailan dagoelako. Eta gaur ba gaude gatazka konstante bateak eta gero ez ditugu bitartekoak hori gurearen alde egiteko. Orduan hitz egiten lehen esan dizuedan bezala gure kulturartekotasun eredu hori asimetria batean, bai, asimetria eta indar harreman hoien baitan eraiki egin behar dugula, baita ere eraiki egin behar dugu eredu propio bat gu herri bezala baita ere asimetria batean gaudelako Espainiarekiko eta Frantziarekiko. Eta esango nuke baita ere mundu globalarekiko. Eta hor ditugu teknologiak eta hor ditugu erreferente desberdinak. Orduan, eredu propio bat behar dugu. Zeintzuk izango liratezke eredu propio, no? Kulturartekotasunan oinarritutako eredu propio hauek. Ba, bueno, lehenik eta hemen, ni orain ideia batzuk besterik ez ditute plazaratuko, zetik ere ez daukate erantzun, izuta hau baitere eraiki egin beharko dugun elementu bat delako. Baina kontutan izan behar dugu, lehen komentatu egin duela, asimetriak. Kontutan izan behar ditugu migrazio prozesuarekiko migratzaileak diren pertsonaien egoeran, hau da, ditugun indar harreman desberdinak, ditugun rol desberdinak, ditugun privilegio desberdinak, ditugun egoera desberdinak kontutan izan behar ditugu. Kontutan izan behar dugu migrazio prozesu batean, migrazio prozesu batek dituen etapa desberdinak eta dauden belaunaldi desberdinak. Hori kontutan izan behar da. Ona, migratu duen pertsona bat, berdin zait nori izatea eta nora joatea, migratzailea den pertsona bere lehen helburu nagusia da bere bizi baldintzak lortzea. Papelak, etxea, lana, jana, hori da bere helburu nagusia. Eta gainera hori lortzeko inbertitu egiten du bere bizitzaren ordu gehienak, bai, ordu gehienak, denbora gehienak eta bar. Gero baditugu beste pertsona batzu, ja hemen denbora pilo bat daramatena bizitzen eta bereien egoera erabat aldatu egin dela. Ditugu arrazakeria arazoak, ditugu diskriminazio arazoak eta ditugu egoera legal desberdinekin erlazionatutako arazoak. Elementu guzti horiek kontutan izan behar ditugu interakzio hori martxan jartzen dugunean. Zer eskatu dezakegu, baina gehien bat gu zer eman dezakegun ere, bai. Hau da, lehen komentatu dena, arduraren kontzeptua. Bai? Arduraren kontzeptua interakzio positibo hori eraikitzeko. Asimetria, nazioen asimetria. Ba, lehenik eta behin, lortu behar duguna da, ona etortzen diren
pertsonak jakita Euskal Herrian daudela, eta hemen herri badagoela, hemen hizkuntza badagoela, hemen kultura badagoela, zetik, kulturen arteko interakzio bat baldin bada, aitortza bat egon behar du, bizizaren tokiaren aitortza bat egon behar du. Zetik, aitortza hori ematen baldin bada, orduan ulertzen duzu hizkuntza bat dagoela, hizkuntza hori ezagutzea aberastu egiten zaituela, ate berriak irekitzen dizkizula, baina hori oinarritzen da aitortza batean. Niora etorri baldin ba naiz Espainia hitz egiten den herrialde batetetik, eta ni espainolez hitz egiten dut, hemen espainolez hitz egiten da, zertarako ikasiko dut euskera, Espainian baldin ba nago. Marko mental hori, marko mental horrek, hori oso logikoa da. Oso logikoa da. Ni migrazio prozesu bat egin dut, migratzaileak lehenik eta behin Europara datoz. Europara datoz. Gero, Espainiara datoz, eta gero batzuk erortzen, eta gero batzuk ez da, bale, eta bizinaiz herri honetan. Hernani, Oion, Gasteiz, eta horietariko batzuk konturatzen dira, Euskal Herrian nago. Beste kultura badago, tal. Beste hizkuntza badago, aitortza hori eta errekonozimendu hori lortzea da, bai? Kultura artekotasun eredu propio hori sortzeko elemento nagusienetariko bat. Hori zelan egiten da? Erakarriz. Erakarriz. Azaltzen. Eta zelan egiten da interakzioan. Lehen komentatu egin da, zein garrantzitsua den, bai? Elkar ezagutza prozesuak. Zein garrantzitsuak diren elkar ezagutza prozesuak. Ziti pertsona batek bestea dagoen tokia ezagutzen duenean, bai? Gauzak ulertu egiten ditu. Eta esan dezake, ni ez daukat denborarik euskara ikasteko. Ni 14 ordu lan egiten ditut, 3 lan enplegu 3 edo 4 lan prekario ditut, baina nire seme-alaba ikastola batera eramango dut. Esfortzu hori egingo dut. D eredu batera eramango dut. Esfortzu hori egingo dut. Naiz eta nik euskararik ez dakidan, eta naiz eta niretzako esfortzu bat izango da, nire seme alabak etxeko lanak euskaraz egiten dituenean, ni agian ezingo diot lagun, eta esfortzu bat egin beharko dut laguntzeko. Baina ni dakit, hemen, herri bat dagoela, eta hizkuntzat ezagutzea, ez dela zerbait funtzionala. Ezke horrela oposaketa batean aurkeztu alko zara, ez dakizu udaletzeko administrari izatea eta bebia lortuko dut. Ez. Ni hori egiten dut, uste balako, bizina izen tokian, bertako hizkuntza ikasi behar dela. Eta hori lortu egin dugu, hori lortu egin da, Espainiar migratzaileen seme alabaskok, azkenean, 80. hamarkadan gehien bat, A eredura joan ziren seme alabak, gaur egun gurasoak direnak askok D eredura eraman dituzte beraien seme alabak. A ereduan ikasi nuen, baina nire seme alaba D eredua ikastea. Euskara beharrezkoa delako eta herri honen hizkuntza delako. Orduan, hori zelan egiten dugu? Hori ahalbidetuko duten jarduera politikoak eta ekintzak martxan jarri beharko ditugu. Baina nazio errekonozimendua gakoa da. Hori zelan egiten da baita ere? Atxikimendu prozesuak sortzen. Zelan sortzen dira atxikimendu prozesuak? Atxikimendu prozesuak sortu egiten dira, zu bizitzure, bizitza proiektua garatzera joan zaren herrialde horrek, zu zaindu zaituenean. Eta proiektu horren parte sentitzen zarenean. Lan bat, bizi baldintza egokiak lortu baldin baituzu, laguntza izan baldin baduzu, komunitate baten parte sentitu baldin bazara, horrek atxikimendua sortzen du. Eta horrek atxikimendua sortzen du herriarekiko, baina baita ere nazioarekiko. Eta bukatzeko honek implikazio politikoak ditu. Implikazio politikoak ditu, zergaitik, txipau sartu beharko dugulako gure jarduera politikoan. Ze proposamen egiten ditugu, gauza elementua dimentsio kontutan izan beharko ditugu, zelan egiten dugu, zelako militantzia daukagu, zelan antolatu egiten gara, eta zelan deseraik eta ereiki egiten dugu, dugu gure proiektua baita ere. Bai? Lehen esan duguan bezala, konturatu gara txuria garela, oso txuria garela. Batean konturatu gara oso txuria garela.
esan baldin badut, hogeita maoz eta berrogei urte tartean, Euskadin, EAen, populazioaren 20%-a baldin bada jatorri atzerritarrekoa, ba, gehan gauza batzuk, birpentsatu egin beharko ditugu. Eta kontutan izan behar dugu baita ere, eta honekin bukatzen dut, gure herriak berez daukan aniztasuna. Ez da berdina Hernani bat, ez da berdina Zaldibi bat, ez da berdina Gasteiz bat, ez da berdina Tutera bat, eta elementu guzti hauek, hor, modu batean, erritmo eta dimentsio desberdinak kontutan izan beharko ditu. Eskerrik asko. Bale, eskerrik asko Arkaitz, hitzartzeagatik. Orain lehen aipatu bezala bai lantaldetara joango gara, kasu honetan kulturartekotasunaren ereduan inguruan eztabaidatzera, horretarako mailan daukazue akta ereduarekin batera galdera batzuk horren inguruan eztabaidatzeko. 25 minutu hartuko ditugu ariketa egiteko, hau da, ordubiak 20 gutxietan bukatuko dugu eta gero esan bezala ja plenariora sartuko gara. Saiatu izendatzen bozeramaileak lantalde bakoitzean eta ondorio nagusi batzuk ateratzen gero plenarioan botal izateko.